ur irakinaldi batekin hasi zen dena. James Watten izeba haserre zegoen. Liburu bat irakurri aurretik, aurra eserita egoten zen egun osoan, ura nola irekiten zegoen ikusteko. Tapa jaso, barrura begiratu, lurrona ikusi, kontentzazioa. Zebak ez zuen ulertzen Jamesen interesa, zientzialari gazte bat, bere garaian lurrun motor eraginkorra asmatuko zuena. James Watt handitu egin zen, eta zientzia tresnen eraikitzaile bihurtu zen Glasgowko unibertsitatean. Egun batean lurrunik gabe geratu zen lurrun motor bat konpondu behar izan zuen. Newcomen motorra erabili zen lehenetarikoa izan zen. Batez ere meategietako ura ponpatzeko erabiltzen zen. Baina ez zuen oso ondo funtzionatu. Ikatz asko erabiltzen zuen energia gutxi sortzeko. Motorrak zilindro bakar erabiltzen zuen. Pistoiaren kolpe bakoitzeko zilindroa berotu eta hoztu egin behar zen. Wattek makina konpondu zuen. Urtebete baino gehiago eman zuen arazoari buruz pentsatzen. Esperimentu askoren ondoren irtenbide bat aurkitu zuen. Crofton Pumping Stationen Wattek eraiki zuen eta bere jatorrizko lana egiten jarraitzen duen munduko motorrik zaharrena dago. Aurreko motorra ez bezala, hozteko prozesua zilindrotik bereizita zegoen. Irakinontziaren lurruna zilindroan sartzen zen, pistoia berantz bultzatu. Igotzen zen bakoitzan, lurruna beste balbula batera askatzen zen. Aldaketa honekin, Wattek 3 aldiz ikatz gutxiago kontsumitzen duen makina indartsu bat lortu zuen. Motorra ur kanal batean erabili zen, baina bere asmakizunak lan egiteko modua eraldatu zuen. 5 urtean prototipoetan hobekuntzak gauzatu ondoren, motorrak toki guztietan erabiltzen ziren. Funtsezko pieza bat gehitu zuen, eta makinaren mugimendua goitik beherakoa ez ezik, zirkularra ere izatea lortu zuen. Beraz, makina bat ez ezik, makina sail oso bat ere mugi zezakeen. Lurrunaren energiak mundua aldatu zuen. Meategietan, destilategietan, fabriketan, obretan, baina askoz haratago joan zen. 1750ean, 16 egun behar ziren Londres eta Edinburgo arteko 650 kilometroak egiten. 19. mendiaren hasieran, Watten asmakizunari esker, lehen trenbidea iritsi zen. Mundua betiko aldatuko zen.